Istripulekoa bide zuzena da, bihurgunerik gabea. Arratsaldeko lauterdiak aldera, Iruñarako norantzkoan zihoan autoa errepidetik atera da. Seinale bat jo du, gero arbola baten aurka joan da, eta azkenik belarrian irauli eginda. Gidaria eta atzean bere aldean zihoazen bi ume, 6 eta 8 urtekoak, hil egin dira. Egoera kritikoan dagoen emakume bat helikopteroz eraman dute ospitalera. Beste bat larri dago eta 6 urteko ume bat onik dago, zauririk gabe. Autoan zihoazen 6 lagunak errumaniarrak ziren. Iruñako errotxapea auzoan bizi ziren eta dirudienez Errumanian oporrak pasa ondoren itzulerako bidaia amaitzen ari ziren. Patxi Fernandez, Nafarroako barne zuzendari nagusiak esan duenez, oraindik ez dakite zergatik gertatu den istripua, baina pentsatzekoa da gidariaren huts bat izan dela. Istripu ondoren, ambulantziak, helikoptero bat, suhiltzaileak eta foru poliziak joan dira lekura, eta errepidea itxita egonda bi noranzkoetan.